Alzheimer gaixotasunaren fase preklinikoa dementzia aurreko fase bada. Dementziaren aurretik fase prodromiko bat egoten da, nun narriadura kognitibo arin bat gertatzen den, eta horren aurretik inongo sintomari gabeko fase prekliniko luze bat. Fase prekliniko honen ezaugarria da, Alzheimer gaixotasunaren ezaugarri diren aldaketa biologikoak ematen hasten direla garunean, ikuspuntu fisiopatologikotik bereizgarrienak beta-amiloide eta tau proteinen metatzea da, eta horiengatikan identifikatu dezakegu. Gaur egun biomarkatzaileei esker, bai likidozefalorrakidoan zein PET neuroirudien bitartez neurtu ditzakegu, eta horrela jakin pertsona bat fase preklinikoan aurkitzen den edo ez. Gertatzen dena da fase preklinikoa oso luzea dela, bataz beste 20 urte inguru iraun ditzakela, eta pertsonen arteko variabilitatea handia dela sintomak agertzeko unearekiko. Bai izan daiteke faktore genetikoengatik, beste patologia baten koexistentziagatik edo erreserba kognitiboagatik, desberdintasuna daude pertsonen artean fase batetik bestera igarotzerakoan. Gaixotasunaren sorrerarekin zerikusia duten aldagai zehatzak edo kausak ez dira ezagutzen, baina arrisku faktore batzuk identifikatu izan dira. Horien artean batzuk berez emanda datozenak izango lirateke, horien artean garrantzitsuena adina, badakigulako 65 urtetik aurrera prebalentzia handituz doala, baita ere familian aurrekariak izatea, faktore genetikoak, eta emakumezkoa izatea ere maila txiki batean arriskua handiagoarekin lotu izan da. Eta beste alde batetik, bizitza estiloarekin lotutako aldagaiak ditugu, beraz aldatu daitezkeenak eta prebenitu daitezkeenak. Horien artean garrantzitsuenak faktore kardiobaskularrak dira, hiperkolesterolemia, hipertentsioa, diabetesa, bizitz modu sedentarioa eramatea eta elikadura kaskarra izatea. Alde horretatik ikusi da garon entrenamenduak egitea eta ariketa fisikoa egitea eta faktore kardiobaskular horiek zaintzeak arrisku hori murrizten lagundu dezakela. Erreserba kognitiboaren kontzeptua patologia maila berbera izan da pertsonen artean sintomak garatzeko unean zegoen desberdintasuna azaltzeko sortu zen. Honen arabera, patologia baten edo lesio baten aurrean edo adinarekin ematen diren aldaketen aurrean, gure garunak duen gaitasuna izango litzateke bere baliabideak eraginkorrean erabiltzeko funtzionaltasunari eta errendimendu kognitiboari eusteko. Hau neurri batean pertsonaren berezko ezaugarriengatik osatua egongo da, adibidez adimen gaitasunagatik, baina beste maila handi batean ere bizitzan zehar izandako esperientziengatik, adibidez ikasketa maila edo lanbidea edo denbora libreko jarduerak. Orduan, erreserba kognitiboak gaixotasuna ez luke ekidingo, baina egingo lukeena da sintomak beranduagoa agertzea. Bestalde batetik uste da esperientzia guzti hauek gure garunean eragin bat izan dezaketela, bai bere egituretan eta konexioak moldatuz, garun erreserba handiago bat ahalbidetuz. Elebitasunak eta eleaniztasunak adinarekin ematen diren prozesuetan eta zehazki Alzheimer gaixotasunean erreserba kognitiboaren bidez eragiten duela uste da. Orain dela urte batzuk ja ikusi izan ikerketa multzo batean, elebidunak eta elebakarrak konparatzean Alzheimer gaixotasunaren diagnostikoa lehenengoetan 4 edo 5 urte beranduago ematen zela. Orduan, bazirudien elebitasunak Alzheimerraren diagnostiko unea pixkat atzeratzen zuela, eta gero beste ikerketa batzuetan ere ikusi izan da, behin narriadura kognitiboa edo dementzia fasera iristen direnean, sintomak arinagoak izan daitezkela edo nolabait leundu dezakeela. Hala ere, hemen kontrobertsia handia sortzen duen gaia da hau, izan ere lan guztietan edo ikerketa guztietan ez dira emaitza berdinak lortu, eta oso argi dago ondo kontrolatu behar direla hainbat faktore ikasketa maila bezala, hauek ere erreserba kognitiboarekin lotuta baitoaz. Badirudi gakoetako bat edo nolabait elebidunak ondo beraien ezaugarriak ondo ezagutzea garrantzitsua dela, bigarren hizkuntzan gaitasun maila handia dutenek edo bi hizkuntzak oso maiz erabiltzen dituztenek lortuko baitituzte onura handienak.